Mondragon Unibertsitateko Humanidade eta Hezkuntza Zientzien Fakultaterako oso garrantzitsua da gizarteko eragileekin batera proiektuak garatzea eta ekintzak garatzea. Irakasle bezala eta bai gure ikasleentzako ezagustaraztea ze erakunde mota dauzen eta gizarteko parte dien beste hainbat kolektibo ere bizibilizatzea. Zentzu horretan, inklusioaren bidean, gure gizartearekiko daukagun konpromezuarekin, inplikazioarekin bat atozen balio horiek indartzeko ere balio dozku eta aukera ikaragarria da guztiontzako bizualizazio lan hori gure erakundean bertan egin ahal izatea. Gaur hemen ikusi dugun erakusketa, 15 egunetan ikusgai dagoen erakusketak erakusten dau Aspazeren ibilbidea 50 urte hauetan. Ordutik hona, zer lortu da? Zerbitzu izugarri bat emoten dauen erakunde bat, da gaur egun Aspaze, familien elkarte bat da, baina bai esango nuke, bai dela erakunde bat nolabait ez dela horren beste ezagutzen, gure Gipuzkoa honetan. Nire semiako 16 urte ditu, gu betik nahi izan dugu eskolan mantentzia, bera gainera beste umiekin, oso posik, oso gustora egoten zen, baina une hartan, orain dela 8 bat urte, gela bat sortu behar zen, baina idea zen 8 gela bat bakarka. Eta orduan geunden gurasoek esaten genuen ez nahi genuen, gure seme-alabak egotea Aspazenko gela egonkor batian. Hor lan asko egin zen eta Eskoriatzako Luis Ezeizak leku eukan, izugarrizko lanerako gogua, egiz esan hor klaustron aldetik izugarrizko laguntza aurkitu geben, eta lortu geben, tximeleta gela hontan gure seme-alaba urte egon zen, eta gero horrek erakarri eben Arrasateko Institutuan beste 4 urte, hau da aurten bere 4. urtea 2. hezkuntzako eskola batian. Tximeleta gela da garrantzitsua aurrekin egon behar dutelako, lehenengo puntua. Lehen hezkuntzako gelatan ditugun aurrak dira etorkizuneko gizartea eraikiko duten pertsonak. Eta pertsona horiek ezagutzen badute aniztasuna bere osotasunean, gizarte hori eraikitzen duten unean kontutan izango dituzte, ezagutzen dituztelako.